Iratzargailuak jo aurretik begi zabalik darama ordu erdi inguru. Halako egunetan inoiz gutxitan lortzen du sakon lo egitea. Azkenean, mugikorraren kantua goizeko 4:45 hasi da eta salto batez jaiki da ohetik. Ez dio garrantzi handirik eman giharretan nabari duen nekeari. Halako gauetan inor gutxik deskantsatzen du ondo batekin arindu du betazaletako pisua. Egun luzea du aurretik eta oraindik gaua dela adierazten dion iluntasunari leihotik begira, sinesgaitza egiten zaio eguna bukatzen denerako 1600 kilometro egin ostean berriro izara artean egongo dela pentsatzea. Eraman beharrekoak errepasatzeari ekin dio kafea egiten ari den bitartean. Motxila, liburuak, musika, nana eta arropak daramatzan boltsa. Dena duela frogatzen du. Bezperan 6 aldiz egin badu ere. Sukaldera berriro inguratu denerako kafea prest du. Frigorifikoaren txanda da orain. Tuper batean entxalada, bestean pikatzeko zerbait. Eta azken momentuan atun tortilla egingo du biderako. Lagunarentzat urdaiazpiko pixka bat eta txokolate apur bat hartuko ditu, baina beste poltxatxo batean. Gelara itzuli eta armairuari begira geratu da. Bidaia luzerako zerbait erosoa jantzi nahi luke, baina aldi berean ondo geratuko zaiona, hala ikustea nahi baitu. Ondo. Normalean ez da hain presumitua, baina egoera hauetan esplizitatu egiten da bestearentzat guapa jarri zarela, nahita jarri ere, eta importantea dela, batarentzat zein bestearentzat. Eguraldia begiratu du mugikorrean, Parisen ere fresko egingo du, urteko garaiak eskatzen duen bezala. Nahiago du da partean joan, argia ederragoa da, eta arropa gutxirekin bidaiatzea erosoagoa. Gaur ordea, bakero zabalak eta kamiseta estua. Gainetik kuadrodun alkandora, ohitura den bezala. Orain arte horrela egin baitute, alkandora bertan utzi, barruan luzi dezan, eta hurrengo bisitan bueltan hartu. Ez daki noiz hasi zuten jolasa, baina urte pare bat daramateia da alkandora trukean, eta gorputzera bat desberdina izanagatik ere, izugarri ondo ematen die biei ala biei. Gainetik txamarra lodia hartu du. Agian ez duen besterako hotzik egingo, baina trenean almohada gisa balioko dio, eta eskertu egiten du. Batez ere itzuleran. Joatean oso goiz izan da ere, ez du inola lorik egitea lortzen. Duda egin du etxeko atean, 3 segunduz errepasatu du dena. Motxila, paketea eta nana berriro. Harrigarria egiten zaio egoera honek bere buruarengan sortzen dion segurtasun falta. Baita 4 urteren ostean ere. Baita hau ziurrenik azken bidaia badu ere. Azken bidaia, pentsatu duen unean, burua astindu zideia uxatzen saiatu da. Ez du gafatu nahi. Ezin da inoiz konfiatu, hobe txarrena espero izatea. Gainontzekoa ospatzeko motibo, edo halako zerbait. Danba jo du atea, eta soiliko porretara doanean egiten duen moduan, giltza zitsi du atzetik. Gaur gauean hemen egongo bada ere, egingo duen distantziak kanpoan pasatuko duen denbora luzatuko balu bezala. Txamarra potoloa eta daraman karga dela eta, izerditan iritsi da autora. Kaleak hutsik daude, goizeko 5:20. Urteko garai honetan, lanera doanean ere, artean ilun izaten da. Baina oraingoan ez da neguko iluna, goizaldeko orduen iluna da. Triste jartzen du horrek, ezin egon bat sortzen dio, beldur arraro bat, bertatik ziztu bizian alde egin nahi balu bezala, korrika ihes egiteak eguna lehenago argitzea ekarriko balu bezala. Bidean 1000 alditan egin badu ere, Google Maps jarri du Hendaiara iristeko. Ezin du ezertan despistatu, erlojua zehatza da, eta ez barkabera. Are gutxiago halako bidaietan, ondo ikasi du urte hauetan denetan edozein akats garesti ordaintzen dela. Irunera sartu denean, eta denbora ondo doanez, Fikoba ondoko gasolindegiko aparkaleku modukoan autoa uzteko tentaldia eduki du. Lehen ala egiten zuen, eta ondoren zubia oinez igaro gareraino. Baina bide hori metro gutxikoa izan da ere, izugarri luzea egiten zitzaion. Mugak oinez eta trasteak gainean igarotzeak halako estualdi bat eragiten zion. Edozein muga igarotzeak egun eragiten dion estualdi hori.
Ez du inoiz ondo jakin zergatik. Gerora ikasiko zuen ibaia autoz gurutzatzen. Ikasiko zuen garearen alboan dagoen etxe arte batean aparkatzen, eta muga gurutzatzearen hori azkar batean gehiegi pentsatu gabe egiten. Gaurkoan ere, Bidasoa ibaia zubiti gurutzatu ostean absurdoa den lasaitu bat sentitu du. Sentimendu benetan inozoa, muga hori pasatzeko inongo arazorik ez duen hiritarra izaki, baina arnasari eusten dio beti, noranzkoa dena delakoa izan da ere. Franz edo Espainia ikusten duen arte. Mugek halako zirrara bat sortzen diote. Une berean inonez egon, bi aldeetan egon, edota alde bakarrean egon ahal izatearen zirrara. Horregatik, akaso, ikusi ezarren, irudikatu egiten du eskuinetara geratzen zaion faisanen uartea. Urte hauetan, muga gurutzatu behar duen bakoitzean, ezin baitu burutik kendu leku horren berezi eta absurdoa. Munduko kondominio txikiena irakurriko zuen behin. Frantziak eta Espainiak eskuz esku eta inongo arazorik gabe 6 hilabetean behin trukatzen dute lur zatia. Zortea izan du. Etxe txurigorrien artean utzi du autoa. 3 aldiz frogatu du ea ondo aparkatu duen, eta erabat seguru egon gabe jo du trenerantz. Orain berdin dio, importanteena heltzea da, mantra errepikatu dio bere buruari. Itzuleran multa badago ordainduko du. Kotxea eraman badute, konponduko du. Bidaia hauek aspalditik erlatibizatzen dituzte lehentasunak. Tren bakarra abiatzen da, goizeko 6:38, berea, eta hortxe dago panelean. Orain 6:04 dira. Goizegi da eguneko lehen zigarroa erretzeko. Bueno, goizegi da ezertarako, baina hau ez da egun bat. Hau bata bestearen atzetik datozen ordu eta minutuen kontaketa milimetriko bat da. Denak kuadratu arte lasaiturik hartzen ez den horietakoa. Beraz, atearen alboan dagoen maitxo batean eseri da, poltsan harakatuz. Dena garaiz doa, eta hala ere, ez dakiz zergatik, badu dena gaizki atera daiteken sentsazio ezagun bat. Dena garaiz doa, eta hala ere, ezin nana hor duela konprobatzeari utzi. Dena garaiz doala dirudi, guztia berandu datorla sentitzen badu ere.